Euskal Herrixan merezi da dela, garbi zainketia. Nik ura bezala, berak ni behar nahu maitatik. Sentimentu indartsuak berez gainezka egitea da poesia. Baina, erotu egin altzarete. Mikel, aste hutsa zara. Nire ez begiratu, bere ideia izan da. Nire ideia? Zuk egin duzu dena, nik ez dut ezer egin. Konforme, aste hutsa naiz. Horrela gustatzen zait, autokritika egitea aberasgarria da. Guk kiroldegira goaz. Bostak dira, ordu bete barru seietan taldekoekin geratu gara. Zuk zer egin behar duzu? Ordu bete barru? Bueltatxo bat eman dezakegu, zer iruditzen zaizue? Kiroldegira lagunduko zaituztet. Primeran, ideia ona iruditzen zait. Elkarrekin joango gara. Mikel, txandal hori berria da? Bai, berria da. Amatxok erosi aldizu. Ez, nik neuk erosi dut. Zuk zeuk? Bueno, ez zinduz sinetxi. Sinetxi beharko duzu. Entzun. Gaur goizean izan da. Sartu naiz dendan eta antzegoen Bea. Bea? Ez dut ezagutzen Bearik? Bai, nik ezagutzen dut. Gelakoa da. Zeuk ere ezagutzen duzu oiane. Bea, gelakoa? Ez dakit ba, horrela esan da? Bai, neska. Urrutitik ikusteko moduko soineko koloretsua janzten dituena. Urtasun, bai, urtasun. Bea esaten aldiozue. Beatriz, da bere izena? Izango da, baina ni beti urtasun deitu izan diot. Beno, denok dakigu Beatriz urtasun zein den. Jarraitu, Mikel. Aztu zait, non nengoen? Dendan sartu zara eta zast, Bea urtasun ikusi duzu. Abai, zast, Bea urtasun jantziak saltzen. Bea denda batean saltzaia? Bai, Bea bera dendan saltzaia. Begiratzen diot, berak begiratzen dit, nire gana hurbiltzen da eta esaten dit. Zu Mikel zara ez da? Mamia, Mikel, mamia, ez ibili adarretatik. Hori da, eta orduan nik esaten diot. Bai, fakultatean gela berean gabiltza, eta orduan berak esaten dit. Eta? Hori alda dena? Hainbeste misterio hori kontatzeko? Bai, oraintxe esan duzu oiane, hainbeste misterio eta hainbeste hitz ez errez kontatzeko. Arraioa, seiak eta mar berandu goaz, taldeko azain dauzkagu. Hauek gibela gureak, Mikel, guazen? Nire ideia, zuk egin duzu dena, nik ez dut ezer egin. Izen ordaina galdegaia bada, forma indartua erabili. Guk kiroldegira goaz. Izen ordaina galdegaia ezpada, forma arrunta erabili. Nire ez begiratu, bere ideia izan da. Ezezko perpausetan, forma arrunta erabili. Zuk zer egin behar duzu? Zati galderetan, forma arrunta erabili. Bai, nik ezagutzen dut. Gelakoa da, zeuk ere ezagutzen duzu oiane. Ere partikularekin, forma indartua erabili. Ez, nik neuk erosi dut. Nik neuk, zuk zeuk, ni neu, gu geu eta horrelakoetan, forma arruntari lotuta, forma indartua erabili. Primeran, ideia ona iruditzen zait, elkarrekin joango gara. Zu gurekin, gehi gu zurekin, berdin zu eta gu elkarrekin. Izen ordainak zehaztu gabeak ere izan daitezke. Izen ordain zehaztu gabeek ez diete pertsona jakinei erreferentzia egiten, eta euren artean bi azpimultzo bereiz daitezke. Nor nortzuk eta zer zertzuk galdetzaileak alde batetik, eta galdetzaile horietatik eratorritakoak bestetik. Nor nortzuk galdetzaileetatik eratorritakoak dira? Inor, norbait nor edo nor nahi, eta norbera norbere.
Zer, zertzuk, zeintzuk galdetzaileetatik eratorritakoak berriz? Ezer, zerbait, zer edo zer, eta edo zer, zer nahi. Euskaraz, perpaus bihurkadiak adirazteko, hau da, ekintzaren egilea eta ekintzaren hartzailea pertsona bera denean, izen ordan indartuaren genitibua gehi burua egitura erabiltzen da. Egitura hori deklinatu egin daiteke. Jokinek Itziar maite du, eta Itziarrek Joki maite du. Jokinek Itziar, eta Itziarrek Jokin, Jokinek eta Itziarrek elkar maite dute. Elkar, izen ordain elkarkariak, deklinabide kasu guztiak har ditzake, nork izan ezik. Jokin Itziarren ondoan eseri da. Itziar Jokinen ondoan eseri da. Jokin eta Itziar bata bestearen ondoan eseri dira. Bata bestea formak ere, elkarrekikotasuna adierazten du, elkar formak bezala. Bata bestea forma ere deklinatu egin daiteke.